kaixo egunon, gu Hasia Graf kolektiboa gea, 4 lagun gea, Veronika, Miriam, Victor eta ni, Marta. Eta aurten da gure lehenengo urtea hemen FIG Bilbon. Eta nahiko harro gaude ekarritako proposamenakin, azkenian bakoitzak bere lengoaia erabiltzen du eta bere tailerrean egiten du lan, baina era kolektiboan antolatu gea, bai feria hontara etortzeko, bai feria hontatik kanpo gure produkzioa egiteko. Eta gure obrak elkarren artean ongi erlazionatzen zirela ikusi genuenean, izan ere danok pasatu izan gea FIG Bilbaoko Open Portfoliotik, izan ere Balmasedan 10 urte hurrenean egin zen konbokatoria hartara joan ginen, laurok, eta hor kointziditu genuen zuzenean. Eta ikusi genuen, geneukala harremana bisualki eta kontzeptualki be, eta erabaki genuen biltzea eta etortzea. Eta zein izan zen gure sorpresa, eman zigutela premio honorifiko, aurtengo 2. premioa estandean. Eta poz handiakin jaso izan dugu, guretzako kriston bultzada izan da, eta oso eskertuta gaude. Orduan, eskerrik asko berriz ere, eta hemen itxaroten zaituztegu bizitan etortzeko.